izan itzakide izateko, ze da, prentsa bat gure ingurukoa, alegi Goierrie eta Goierri garaiko prentsa daukeu, euskeraz dao, bertako informazio ematen digu eta gaina oso freskoa da, alegie laister gertatu behar dien gauza kontatzen dizkigu, eta gainea euskeraz. Niretzako bai babestu behar diela eta bai ez bakarrik euskeraskok, tokikok ere. Inguruko herritako albiste askon berri ez gendun izango, eta hola, eguneratuta gaude. Nik orokorren dana baloratzen dut. Iruditzen zait esforzo handi bat egiten dola jende batek, momentu honetan hor lanen aitzen dana, eta iruditzen zait baita ere, gu ingurun bizigianok eta nahi balima deu hitza hau bizitzen jarri dezan, inbehar deuna da hori. Irakurri eta lagundu hortan nahi dienai. Txikitan euskara ikasi nuen, baina gero galdu nuen, eta orain seme-alabekin berreskuratzen ari naiz. Konturatu naiz hobeto dela akatsekin hitz egitea ez erabiltzea baino. Datorren euskaraldian hau bizi izatera animatuko naiz. Hitzez ekiteko garaia. Euskaraldia. Hamaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera hamaikari. Aukeran, hamaika. Emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako egunaren harira egingo dituzten manifestazio eta mobilizazioen deialdien berri eman du gaur mugimendu feministak. Indarkeria matxistarekin lotutako delitu kopuruak gora egin du azken urtean Hego Euskal Herrian datu ofizialen arabera. Hitzordua markatuta etorriko da, soilik bai da baietz legearen gaineko polemikarekin. Kaixo guztioi eguerdion ongitorriak gurean gaur magazinera. Azaroak 21 ditu gaur, astelena da. Soilik bai da baietz legearen interpretazioak ireki du sexu erasoengatik espetxeratutakoen zigorrak berrikusteko aukera, eta zenbait epaiek zigorrak murriztu dituzte. Polemikaren erdian iritziko da, emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako eguna. Jara de Urreta. Soilik baietz da baietz legearen interpretazioak ireki du sexu erasoengatik espetxeratutakoen zigorrak berrikusteko aukera, eta zenbait epaiek zigorrak murriztu dituzte. Beste batzuek aldiz ez edonola ere, eztabaida ireki da eta bi korronte dira nagusi. Batzuek diote legea erreformatu behar dela eta beste batzuek aldiz ez. Eta testuinguru horretan etorriko da azaroaren 25. Hau da, emakumeen gaineko indarkeria salatzeko eguna. 2020ko urtarriletik irailera arte, indarkeria matxistari lotutako delituak 14,6 hazi dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan.
Alegia ertzainak indarkeria matxistarekin lotutako 4.511 delituren berri jaso zuen Eusko Jaurlaritzak jakitera. Eman duenez, Nafarroan bestalde urtarrila eta iraila bitartean egunero 5,2 salaketa jaso dira eta urteko bigarren hiruhilekoan delituak 11,7 hazi dira. Hala, azaroaren 25ean Euskal Herriko mugimendu feministak kaleak hartzeko deia egin du. Beldurra eta kontrolen aurrean, justizia feminista lelopean. Eskatuta gaude. Urteak daramazkigu indarkeria horei guztiei aurre egiteko antolatzen eta borrokatzen. Badakigu hori dela bidea. Gure arteko sareak eraiki, elkar zaindu, borroka komunak martxan jarri, ardurak hartu, gizonak interpelatu eta sistema errotik aldatzeko bideak eraiki. Autodefentsa feminista da horretarako dugun tresna eraginkorrena, eta antolakuntza feministaz boteretuko gara. Gizonak aipatu ostean, gaurko egun honetan ezin dugu esan gabe utzi gizonei dagokizuen ardura hartzeko exigitzen dizuegula. Utzi erasotzaile izateari eta konplize izateari. Hartu egoerak eskatzen duen ardura eta erantzukizuna. Azaleko diskurtsoek ez dute balio praktikan ezer ez bada aldatzen. Beraz, emakume trans eta boierok dei egiten dugu azaroaren 25ean eta 26ean Euskal Herriko kaleak hartzera. Ekonomia gaiei helduta, Bizkaiko egoitza pribatutako langileek greba eguna dute ELA sindikatuak deituta. Dagoeneko 9 greba egun egin dituzte sektore feministatuko prekarietatearen aurrean, patronalek urratsak ematen ez dituztela zaratzeko 5 greba egun gehiago deitu dituzte. Aiara de Urreta, konta iguzu. Joan den astean, azaroaren 18ean eta 19ean labek deituta greba eguna izan zuten Bizkaiko egoitza pribatuetan eta astenetik ostiralera bitartean ELAk lanuztea deitu du Bizkaiko egoitza pribatuetan ere. Izan ere, 2 urte daramatzate lan hitzarmena berritu barik, lan baldintzak izoztuta, langile faltagatik lan baldintza onartezinekin eta ratio eskasekin ohartarazi dutenez. Sektorea oso feminizatua da gainera. Hala, patronalaren blokeoa egoera hori Bizkaiko Foru Aldundiaren babesarekin egiten dela salatu dute eta horregatik erantzunkizuna eskatu diote Bizkaiko Foru Aldundiari. Bai, eta gainera, jakinda 255 milioi euro jaso dituztela patronalak eta hala ere langileen soldatak izoztuta daudela, ez direla kontratazio gehiago egiten, ez direla bajak lehenengo egunetik ordezkatzen, ikusten dugu momentua dela berriro kalera ateratzeko. Eta gainera, hemen 2023an diru gehiago sartuko da, zen modelo aldaketa bat egongo da, nordikoagoa den modelo batera urbilduz, unidades confidenciales ditzen dena erdaraz, eta hor ratioa bai ez dela berdina nordikoekin alderatuta, ikusi behar dugu, sartuko dela, modelo aldaketa bat egongo dela, baina bakarrik eurei interesatzen zaienak. Eta Bizkaiko metalgintzako korapiloa askatu barik dago oraindik eta ditutako 5 eguneko grebaldia baino lehen, azken aukera dute gaurkoan, arratsaldean, patronalak eta sindikatuek akordio batera heltzeko. Aiara de Urreta. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkak akordiorik gabe jarraitzen du. Astelehenean berriro bilduko dira FEBEN patronala eta LAB, ELA Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak. Mugarri izan daiteke bilera hori izan ere, sindikatuek deitutako 5 eguneko grebaldia aurretik bilduko diren azkeneko aldia izango da eta grebaldi luzea dago jokoan. Patronalak aurreko bilerara ez omen proposamen berririk eraman eta eutsi zion gehienez jota 4 urtarako 10% soldata igorari. Hala, sindikatuen esanetan horrek ez du bermatzen sektoreko langileen eros ahalmena eta marra gorria da hori sindikatuentzat. Gainera, sindikatuen esanetan patronaren esku dago negoziazioa desblokeatzea. Daude, 5 greba egun deituta, ikusiko dugu patronalak zerekin dator, baina ikusita azken bileran eukizuen jarrera eta ekarri zuena, ez gara bat ere optimista. Guk patronalakiak mai gainean jartzen baditu, guk gure plataforma errebizatzeko prest evidentemente gaude. Negoziazioa beti ulertzen dugu zerbait dinamiko bezala.
eta azken bileran patronalen jarrera ikusita, pues momentuz ez dugu aukera handirik ikusten. Ikusiko dugu gau zer gertatuko den. Kartak mai gainin da zela. Hau da, bostegunak konbokatuta daude, hasta klabea da. Asamblea bidez, lantzeko lan zentrutan, eta atzaldindak hauen bileri. Nik uste dut, barriro be patronalaren teiatun dela, peloti, eta patronalan esku dago. Grabak egon, edo ez horretarako, helaren ustez, edukiak jartzeko garaia da, ja, eta KPIak, eta subrogazioa, eta lanaldi murrizketa, eta... Oroar, soldaten eta prezioen arteko arrakala geroz eta handiagoa da Hego Euskal Herrian, eta zuzen ere hori salatzeko milaka pertsona kalera atera ziren larunbatean, soldata, pentsio eta zerbitzu publiko duinak lelopean, pobretzaren aurrean, aberastasuna banatzeko eskatzeko. Egungo krisi sistemikoa salatzeko, Euskal Herriko eskubide sozialen kartak deituta, milaka herritar kalera atera ziren larunbatean Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Izan ere, soldaten eta prezioen arteko arrakala gero eta handiagoa da Hego Euskal Herrian, eta horretaz jabetuta hori gogor kritikatu zuten langileek eta pentsiodunek. Arazoentzako premiazko irtenbideak eskatu zituzten gainera, soldata eta pentsioen erosalmena berreskuratzea eta horiek KPIaren arabera igotzea. Pobrezia igotzen ari den fase bat bizitzen ari dugu, eta fase hori gertatzen ari da 3 arrazoi ezberdinengatik. Batetik, soldatek erosalmena galtzen ari dutelako, bestetik, elikagaien eta energiaren prezioak igotzen ari direlako, eta azkenik ere badagoelako interes tipoak gero eta altuagoak direlako. Eta guzti hori gertatzen ari den bitartean ikusten dugu nola, bai IBEX 35ko enpresak eta baita bankuek ere beraien irabaziak biderkatzen ari dituztela urtez urte. Euskal Herrian bi herrietatik bat bizitza duin baterako diru sarreren kopuruaren azpitik dago. Pobrezia edo pobrezia arriskuan dauden jende kopurua igotzen ari da. Gainera emakume aurpegiarekin. Eta hau gertatzen den bitartean, Josu Jon Imaz, Repsoleko presidentea, eta Ignacio Sánchez Galán, Iberdrolako presidenteak esaten digutena da, beraiek gero eta aberatsagoak izateko, gero eta diru gehiago batzeko, guk langileok pobretu behar garela. Politika alorrean memoria historikoa izpidez, Santi Bruar eta Josu Muguruza oroitu ditu egiari zorrek Bilbon. Ametzola parkean lore eskaintza egin diete ezker abertzaleko kidei, 38 eta 33 urte duela hil zituztenetik. Estatuaren biktima guztiak izan zituzten gogoan, estatuaren impunitateari aurre egiteko gainera, hausnarketa orokor bat egin beharko litzatekeela esan du elkarteak. 38 eta 33 urte pasa dira estatu terrorismoak gaurko egunez Santi Bruar eta Josu Muguruza erail zituenetik. Orduaz geroztik urtero elkartu izan gara hemen bertan eta Errekaldeko plazan, beren izenak, beren memoriak eta beren ekarpenak gurekin jarraitzen dutela aldarrikatzen. Ta dagokigu xede, zail bezain simplea, historia kontatu eta egitea. ETAren aurkako borroka estrategiaren aitzakiapean, proiektu politiko legitimo bati aurre egiteko giza eskubideak urratu dituztela aitortzea eskatzen du. Santiren proiektua, Josurena, dagoenako ez dauden beste hainbatena. Gaur, hemen biltzen gaituen berbera. Imaginatzen dugu, imaginatzen dugu.
Gai aldatuta amaitu da COP27 Nazio Batuen Erakundearen klimaren goi-bilera eta biltzarrak funts berezi bat sortzea onartu du klima aldaketarekiko kalteberak diren herrialdeak pairatzen ari diren ondorioei aurre egiteko. Erregai fosilak behin betiko alboratzeko adostasunek ez da izan ordea. Klima aldaketaren borrokari dagokionez, anbizio eta zehaztasun handirik gabeko akordioarekin amaitu da COP27 goi-bilera Egipton. Adostu dute aldaketa klimatikoak gehien kaltetzen dituen herrialdeak laguntzeko funtsa sortzea, baina funtsa hori nork hornituko duen eta zenbateko balioa izango duen hori ez dute zehaztu. Akordioa beraz ez da nahikoa izan. Clearly, this will not be enough, but it is a much needed political signal to rebuild broken trust. Europar Batasunak eta klimaren aldeko elkartek ere atxekabe azaldu dute aurrez adostutakoetan atzera egin delako eta gas isurketak murrizteko ez delako neurririk adostu. Aurrera pausorik ematekotan klima aldaketak garapen bidean diren herrialdei eragin dien kaltea ordaintzeko konpromiso hori hartu izana da, herrialde aberatsenek euren gain hartu izana. Mekanismoa garatzen hasteko talde eragileoa sortu dute, trantsizio komite izenekoa, 24 herrialdez osatua, eta urtebetez landuko ditu ekimen horren funtzionamenduari eta finantzaketari buruzko xehetasunak, 2023ko COP28an onartzeko. Testu inguru honetan Greenpeacek aurrera pausotza jo du garapen bidean dauden herrialdentzako funtsen sorrera hori. Ez dituztelako beharrezko mekanismoak, ez dutelako behar bezalako baleak bide ekonomikoak, ez? Noera berean dira inpaktu okerrenak jasartzen ari direnak, ez? Eta gero gainera agian erantzukizun gutxien dutenak, ez? Emisio aldetik eta gutxien sortzen dutena direlako, ez? Alde horretik eskatzen duguna da justo erantzule handienak, ez? Orain arte emisio gehien sortu dituztenak, mekanismoak jartzea, bai ekonomikoak, bai bertzen modu batetakoak, funtsak bideratzeko herrialdia hauei adaptatzeko, mitigatzeko eta aukera izan dezaten. Dena den Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundeko zuzendariako hartarazi du planetak egoera larrian jarraitzen duela eta isuriak murrizteko konpromiso zehatzik ez dela jaso COP27 goi-bileran. Ikusi beharko da beraz datorren urtean Dubain egingo den COP28ko goi-bilera nola joango den. Eta nazioartera begira jarriko gara jarraian, Asier Blas, EHUko zientzia politikoko irakaslearekin. Eguerdion, Asier. Eguerdion. Azken astean tentsioa goraka egin du, Polonian jaurtitako misil baten ondorioz, NATOko kide baten eremuan lehen hildakoak izan zirelako eta alarma guztiak piztu zirelako. Dena den, misilaren berri lehen aldiz izan genuenetik ona, zer nabarmenduko zenuke, bai informazioaren aldetik, zein gertaeren aldetik ere? Bueno, lehenik eta ben informazio aldetik, klasiko bat bilakatu dana gerra honetan, ez da? Mendebaldeko hedabideek zuzenean Errusiari egotzi zioten eta informazio askorik ez geneukan. Halere horren araberako adirazpen asko entzun genituen Europako zenbait liderren artean, hedabideen artean, eta bereziki Poloniar eta Baltikoko herrialden artean. Eta gero ikusi dugun bezalaxe, azkenean etzan errusiarra izan. Hori azpimarratuko nuke batez ere informazioari dagokionean. Bestalde, gertaerari dagokionean horrelakoak gertatzen dira gerra egoera batetan. Kasu honetan ez da izan Errusia, izan zitekeen, beti ere bonbakatzen danean herrialde bat, herrialde horretatik kanpo dauden lurretara iritsi daitezke bombak. Horatu dezagun 1989an, NATO Jugoslavia bombakatu zuenean, bombak iritsi ziren eta hildakoak sortu zituen, besteak beste Bulgarian eta Sofia bere hiriburuan, ez da? Orduan, Errusia izan ziteken bai, baina netzan izan, eta azkenean Ukraina izan zen. Kontua da horrelako egoera batek sortzezaken arriskua oso handia zala, eta batzuk bazirudien pozik zeudela. Errusia izan zitekeelako edo. Ameriketako estatu batuetatik askar, ordu gutxitan atera ziren ez zuhurtzia eskatzen behintzat, argitu arte ez, noren azten misil hori, edo era askarrean ere agertu zen misila errusiarra etzela ezan ez. Zure iritziz, hain askar ez, hain era askarrean agertu izan da misila errusiarra etzela, baiestatzen zeren isla izan zen hori. Zuhurtzia hitz egin daiteke, zeri erantzuten dio? Dudari gabe hor,
Esango nuke 3 herrialdek zuhurtzi handiarekin ibili zirela, batez ere beraien gobernuak, Parisen eta Berlinen etzen ezer esan, hasieratik, isilik geratu ziren, seguruenik informazio gehiago eduki arte, jakinik Errusiar misilak baldin baziren, egoera arriskutsua izan zitekeela. Izan zitekeelako arrisku nuklear batentik gertuen egon garen unea, seguruenik Kubako misilen garaitik. Dozein kasutan, hor Amerikako Estatu Batuetan ere gobernuari dagokionean bazirudien zuhurtziaz ere aritu zirela, eta azkar alboratu zuten Errusiar hipotesia, seguruenik jakinik Errusiarrak izan balira, eta jakinik Poloniak eta Baltikoko herrialdek eta Ukrainak duten gogoa gerra eskalatzeko, gerra goratzeko, egoera oso arriskutsua sor zitekeela. Argi dagoena da guztionekin, Ukraina bakarrik gelditu dela, misila Errusiarena dela esatean, honek zein eratara baldintzatu dezake gerraren bilakaera? Bueno, garbi dagoena da, Ukraina erridikuloa egiten ari dela momentu honetan. Hori Amerikako Estatu Batuetatik ere adierazi izan da, azkeneko gunetan, ez da? Hain zuzen ere, tematzea honetan ez dakalako zentzurik, garbi dago, datu guztiak esaten dute argi eta garbi, defensa aereo antimisil bat dala eta Ukrainarra dala. Beraz, alde horretan tematzeak ez dio mesede egiten Ukrainari, eta horrela adierazi diote mendebaldeko zenbait edabide eta gobernuetatik. Hortik aurrera zertan eragingo duen gerra honetan, badirudi oraingoz duela eragingo, Ukraina izan baita, eta Ukraina, naiz eta kasu honetan bere misilak Polonian erori, NATOko herrialde batetan, garbi dago NATOk ez duela erasotuko Ukraina. Izan ere, Ukraina NATOren zerbitzurari da gerra egiten momentu honetan Errusiaren kontra. Beste berri bat ere, egunotan heldu zaiguna, hori da Nord Stream gazbidarekin lotutakoa, hain zuzen ere matxuraren arira ez, Suediak lehergailuen arrastoak aurkitu dituelako bertan, zer esaten digu honek? Bueno, jakina da zer gertatu da Nord Stream. Falta zaizkiguna da datu zehatzak, baina garbi dagona da hor eraso bat egon zala, eta datu horiek hori konfirmatzera datoz, falta zaiguna da jakitea nork egin zuen eraso hori, besterik ez, eta nork egin zuen hori ere badakigu mendebaldeko aliatuen artean begiratzera eramaten gaituela. Eta hori da falta zaigun informazioa, besterik gabe, Suediak bestalde ere askotan iragarri du ikerketaren datuak ere sekretupean mantentzeko borondatea izan dezakela, segurutaz ze datu diren. Alemaniak berak ere antzerako adierazpenak egin ditu, beraz, garbi dagoena da, erasotua izan zara Nord Streama, kontua da nork erasotu zuen, garbi dagoena da, erasoa etorri baldin badan baitetik mendebaldetik edo mendebaldeko aliatuetatik etorri dela. Eta hori argitzea, ez dakigu inoiz jakingo dugun benetan nork egin zuen. Basier Blas, eskerrik asko beste behin gurean izategatik eta gako guzti hauek emategatik. Zuen. Eta Katarrera begira ere jarri behar gara, izan ere dakizuenez hasi delako dagoeneko munduko futbol txapelketa, giza eskubideen urraketek, errepresioak eta ustelkeriak zikinduta. Eta gurera itzulita Euskaraldiak lehen egunak egin ditu, eta datozen 2 asteetan ohiko bihurtuko den keinua egingo dute askok estreineko, Sao Bizi edo Belarri Prest txapartzea eta kalera atera aurretik paparrean jartzea.
Eguneroko hizkuntza ohiturak aldatzen hastea da Euskaraldiaren erronka nagusitako bat, eta hain zuzen UEMA, Udalerri Euskalduden Mankomunitateak, xehetu egin ditu Eustatek emandako datu horiek eta Udalerri Euskaldunetako egoerari erreparatu dio. Ondorioa, kezkatzeko modukoa. Euskararen erabilera atzeraka ari dela nabarmen Udalerri Euskaldunetan. Iraitz Lazkano daukagu, UEMako lehendakaria, pantaiaren beste alboan, eguerdion Iraitz. Bueno, zer ari da gertatzen Euskararekin Udalerri Euskaldunetan? Bueno, esan duzun bezala, aztertu ditugu 2021 bateko zentsuan gora bera horiek, eta, ikusten ditugu hainbat argitzan, kezkatzeko, badare arrazoiak, baina, pixka positibotik hasteagatik edo, aipatu nahiko nuke, gero eta Udalerri Euskaldunan gehiago ere badagola EAen, eta horietako gehienak UEMako kide direla, eta horrek adierazten digula, Euskaldunon lurgune hori gero eta zabalagoa eta gero eta sendoagoa badala. Baina horrek ezin digu ezin gaitu itxutu eta bigibistakoa dan galera nabarmen hori aipatu gabe ezin dugu gutxi. Ezagutzan berako joera nabarmena da. Nabarmena izan da, pixkat esango nuke azkenen gurtan eten egin dela ezagutzaren berazko joera hori, baina ez dugu lortzen eteteaz aparte berreskuratzea, eta ezagutzan pixkanaka gorako urratsak egitea. Eta horrek ekartzen duguna azken finean, Udalerri Euskaldunetan Euskaldun ehunekoa edo Euskaldun dentsitatea gero eta txikiago izatea. Beste datu bat ere plazaratu duzu, eta hori da geroz eta txikiagoa dela Euskara lehen hizkuntza dutenen proportzio hori. Datu honi zein azalpen aurkitzen diozue? Azalpen bat baino gehiago, ez? Hasiera baten igual, pentsa daiteke transmisioan egon daitekeela arazoren bat, hau da, belaunaldi batek hurrengoari, ez? Euskararen transmisioa ondo egin ez diola edo, baina ez dugu uste hori danik arazoa, uste dugu Udalerri Euskaldunetan, beste edozein eremutan baino gehiago transmititzen dela euskara. Bai ikusten dugu egon dien biztanle aldaketak, ez? Edo biztanleen joan etorriak horrek berak izan dezakela eragina handia, ez? Batetik hori, eta bestetik hainbat herriren tamaina handitzea ere, ez? Inguruko herrietatik bizitzera etorri direla eremu euskaldunagoetara hainbat pertsona, ez? Horrek eragin diguna da eremu euskaldunetan erdaldun gehiago egotea, eta uste dugu ere baino herri baten euskaldunen profila aldatu egin dela, ez? Euskaldunak lehenago gehiago baldin baziren lehenengo hizkuntza bezala euskara zeukatenak, orain ohikoagoa da, ez? Bigarren hizkuntza euskara dutenak edo erdaraz erosoago jarduteko ohitura hori dutenak. Hor, nik uste dut bi hiru kontu horiek danak batera behar diela pixkatu ulertzeko joera aldaketa hori. Etxeko erabilerari buruz ere hitz egiten du, kaleratu duzuen txostenak, zein da argazkia? Argazkia egizan da larritzekoa da, ez? Hor, esan baldin modulen ezagutzaren beherakada hori poliki gutxitzen edo, ez? Gelditzen baldin moduan, nahiz eta ez lortu hori berreskuratzea, atzerapasun nabarmenak eman dira erabileran, ez? Adibide bat jartzeagatik, 1991an 190ko ezagutza mailarekin 191 baldin bazan erabilera, 2021 batean 184ko ezagutzarekin 219koa da. Ez hau da, proportzioan atzerakada hori esango nuke askartu egin dela, ez? Eta hala ere, nik uste da aipatzeko dela beste edozein tokietan baino gehiago erabiltzen dela Udalerri Euskaldunetan euskara, baina orokorrean ikusten dugu joera negatiboa dela, ez? Hori zer azaldu dezake, lehen esan bezala, faktore bat baino gehiago, ez? Faktore bakarra baldin balit, bego errazago izango litzake hor neurriak hartzea ere, baina, batetik aipatu duten, hasieratik aipatu duten ezagutza txikiago horrek, euskara erabiltzeko aukerak ere, neurri baten mugatu egiten ditu, ez dago hainbeste espazio euskaraz jarduteko. Bestetik, lehen hizkuntza euskara espaldin bada, edo jende gutxiagoren lehen hizkuntza baldin bada euskara, espazio gutxiago egoteaz gain, erosotasunean edo ohituretan ere horrek izan dezake eragin negatibo bat, ez? Eta gero bestetik, bizimodu aldaketak, ez? Orokorrean Udalerri Euskaldunetan ere bizimodu aldaketak eta herritarren ohituran aldaketak egon baldin badira, horrek ere eragina izan dezake euskararen eguneroko erabilera hortan. Hauxe, beraz, diagnostikoa aipatu dugu ere Euskaraldia dagoeneko martxan dela, beraz ere horretan eragiteko aukera aproposa, ez da? Bai, nik uste dut Udalerri Euskaldunetan ere ezinbesteko ekintza edo ariketa proposatzen digula Euskaraldiak, badaukagulako guk ere zer hausnartu, sarri
udalerri euskaldunetan dena egintzat emote hori ere ez, arazo izan da. Arazoak ez identifikatzea bere ere arazo bat badalako, eta badakogulako guk ere zer hausnartu eta nola eragin gure eguneroko hizkuntza ohituretan, eta nola egin dezakegun egunero euskara pixka gehiago erabiltzeko. Nik uste dut herritarren aktibazio alde hortatik ezinbestekoa dela. Badakigu euskaraldia ez dela izango euskararen erronka guztien irten bidea, ez dela barita magiko bat izango, eta horrekin batera beharko dela beste kontu batzuk. Herritarduntzeakin eta aktibatzeakin batera ezinbesteko izango dalako politikak aktibatzea eta benetan errotiko politikak egitea, egiturezko neurriak hartzea, bai hizkuntza eskubideak bermatzeko eta baita egunerokotasunean euskara eroso gehiago erabiltzeko espazioak edukitzeko. Mezu horrekin geldituko gara, Iraiz Lazkano, eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei berriz behar, ondo zaie. Eta kulturari helduta, bertsolari txapelketa nagusiko final aurreko saioak egiten ari dira egunotan, eta orain arteko mailari eutsita, Alaia Martinek pauso handia eman du bertsolari txapelketa nagusiko finalera begira. Izan ere, larun bat arratsaldez Amurrion jokatu den finalerdian, Garaile izan da Martin, 676 puntu biltzea lortu ostean, ariketa guztietan aurretik auritu da Oiartzuarra. Informazio horrekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan, gurean izango dugu Iñaki Barzena ekologistak martxaneko kidea, orain arte. Beraz nere txiki polit, zuk behar banauzu behar, hartzazu lasaititia eta lasai egin negar. Ta nahi dugun erritmoan askatuko dugu elkar. Ta nahi dugun erritmoan askatuko dugu elkar.
Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, horretarago gaurkoan gurean daukagu Iñaki Bartzena, ekologistak martxaneko kidea, eguerdion. Eguerdion. Bueno, beste COP bat amaituta, COP 27 aurtengoa, eta funts ekonomiko bate sortzean hartuta bai, baina erregoi fosilak alde batera usteko adostasunik ez. Bueno, hori nabaria zen. Olako bileretan aldez aurretik ez badira akordioa lortzen, bertan antxarkia egiten da. Presioak, aldaketak, baina genekien, gainera, non eta egindan bilera hau, ez? Erregimen diktatorial batean, herrialde afrikar batean, turistentzako hiri baten nun bakarrik gazkinez aldeu daiteke, bai, ekologisten aldetik, bertara joateko mobilizazioetara ez da deitu, joan behar izan duten pertsonak, labait parte hartzera eztabaidatan gobernuekin, baina, lortu den gauza txikietako bada, orain montatu behar diren fondo berriak, lortzen baldin badira, labait, erantzunkizun diferenteekin erantzuteko aldaketa klimatikoari herrialde batzuk eta besteok, negoziazio horietan onartu da gizarte zibilak, mugimendu ekologistak, sindikalak, emakumezkoak, indigenak parte izango dutela. Baina, betiko moduan, gero konjuntura bakoitzan ikusiko da. Eta ikusten duguna da, olako bilera nagusi hauek ez dutela betetzen inungo akordiorik, esperantzarik gabe hasten dira, eta bukatzen dira, gazi gozo, olako keinu batekin, kuriosoa da. Aurten, gaur gara 2022 garren urtean. Nazio Batuek, duela 50 urte, 1972an lehenengo batzar ingurumen gailurra egin zuten Estokolmon oso famatua. Handiko gehi urtera, gero Nairobin, gero handiko gehi urtera, Rioko gailurra oso famatu izan zen, garapen sustengarria. Gero Johannesburgora, han euskaldun batzuk egon ginen, eta porrot bat izan zen. Eta gero berriz Rio de Janeiro izan zen, horbe bai, euskal delegazio bat egon zen, eta aurten tokatzen zuen, 2022 tokatzen zuen berriz egitea. Nazio Batuek erabaki dute festejorik ez egitea, olako dirutza gastatzen dela ez egitea, eta ni pentsatzen dut, olako etekinak egiteko, olako gaur egun diplomazia ekologikoaren politikak oso eskasak dira, eta hobeto ez egitea. Ez dira bat ere eraginkorrak orduan zure ustez? Ez. Izan ere kontuan hartuta ere, 600 lobi talde baino gehiago parte hartu dutela goi bilera horretan, ez da? Bai, nik gogoratzen dut Johannesburgon ginelan, eta porrot izugarri izan zen, Inditex, firma multinazionali, baina, Amantzioren eskuetan dagoena, han delegazio bat zegoen, ez dakit, herrialde batzuk, baino handiagoa. Eta hori da, eta BMW, eta Iberdrola, eta enpresa eta lobby petrolero asko han egoten dira, euren negoziaketak, eta batez ere, testu ofizialetatik garbitzeko konpromeso txiki horiek, ez? Izugarrizko lan egiten dute, erosten dituzte politikariak, eta, eurentzako etekina ateratzen dute, baina gizateriarentzako bapez. Plantatzen den beste galderetako bat izan daiteke, ez? Ekologismoa, zen puntura arte izan daiteke ekologista, sistema ekonomikoa kolokan jarri gabe? Ekonomia eta ekologia berez ez dira oso diferenteak. Eiko da etxea, eta etxearen zantza eta etxearen zientzia, horretaz ari dira ekonomia eta ekologia, ez? Baina ekonomia bihurtu zaigu bakarrik krematistika, ez? Bakarrik merkatuaren dinamikak eta aberasteak eta pilatze ekonomikoak. Produkzioa eta konsumo handitzea. Horrekin ez goaz ondo. Mundua gero eta asimetrikoagoa da, gero eta pobrezia gehiago eta gero eta elite aberazako, disonantzia horretan bizi gara, eta eredu kapitalistak ematen du ez du ekokapitalismo edo kapitalismo berdea edo ekonomia kapitalista berdea, hori osimoron bada, hori ezinezkoa da. Uste duzu aldea egon badagoela bentsate instituzioen eta gizarte zibilaren aldetik?
Ez, nek esango nuke, bueno, instituzioetan diskurtso diferenteak egiten dira segun eta nor kontrolatzen duen gobernua. Trumpen gobernua eta Bidenena egite dute diplomazia diferentea. Segun nor dagoen Europar Batasuneko lidergoan sozialdemokratak, ala liberalak, ala konservadoreak, edo ikusten baditugu herrialde populista eskumatarrak, edo herrialde populistak eskertearen eskuetan dagotena, diskurtso sozioekologikoak diferenteak dira, zoritxarrez politika extraktibista eta politika antiekologikoak ez dira indiferenteak, baina bai, eta harremanak bai, ez dira berdinak, ez da berdin mugimendu ekologista italianoa Melonirekin edo sozialdemokrata batekin, ez da berdin Trumpekin edo Obamarekin. Egia da, politikari guztiak eta instituzioen jokamoldeak ez direla berdinak segun ze ideologia dagoen gobernuan. Baina harremanak nik esango nuke gaur egun, eta ikusten dira mobilizazioak, alde batetik dago jendea, sindikatuak, ekologistak, emakumeak, jubilatuak, gazteak kaleetan eta unibertsitateetan, eskolatan, euren eskakizun klimatiko, justizia eta energetikoak eta instituzioen aldetik erantzuna oso eskasa da. Dena den, esan daiteke kontzientzia soziala egon badagoela, esaterako ez, azken aldian ikusten ari garan munduan zehar, zenolako ekintza batzuk egiten ari diren, museoetan, hain zuzen ere ez, klima larrialdiaren egoera salatzeko, eta horrek sortu duen arrabotzu guztia, nola ikusi duzu hori? Pasan egurean entzun nuen irratian, gazteek egindako museoetan ekintza horiek ez direla bat ere arrakastatsuak izan, nik esango nuke, munduko komunikabide guztietan atera dira. Atera dira, Goya eta Van Gogh eta olako erretratuak oso famatu direlako. Bete dute euren egitasmoa, hau da, agerian jartzea politika klimatikoak oso eskasa direla, eta gauzak egin behar direla. Ez dakit, nire ustez komunikabide guztietan eta agenda politikoan egon badira, lortu dute gazte horiek, lortu nahi zutena. Beste gauza bada, horrekin nora, hori da publizidadea, eta publizidadea mai gainean jartzeko hori, gero Egipton ikusi duguna, politikariek ez direla gauza adosteko politika klimatiko justo batzuk, edo modu demokratikoetatik gauzak ez direla konpontzen ari, ez? Gazteek jokatzen duten desobedientziaren bidetik eta, sabotaje horiek, eta, nik uste dut, errespetu handiko gauza direla, ez dutela inongo kalte handirik egiten, jende gaztea dira, eta hori motivazio handia da, Fridays for Future mugimendu hori, Greta Thunbergekin hasi zana, bere arrastuak utzi ditu, eta haindik, badago orain, holako ekologismoan ikusten da modu esperantzagarri moduan. Gazteak ari dira puntatzen burruka ekosozialetara. Hori posgarria da, nire ustez, tertuliano bat edo beste entzutea, esan, horiek, ezin direla arteko elobrekin jolastu, euren eritzia da, nirea ez. Transizio ekologiko justua, horixe bera eskatu zenuten larun batean ere, Euskal Herriko 4 hiriburuetan, zein urratz ekarri beharko luke transizio ekologiko justu batek? Niri asko gustatu zizedan, asko gustatu jaten Bilboko manifestaldian, ekologisten partian agertzen zen pankarta, irulegiko eskua, egoten zen zorioneku esaten, eta esaten fosilak lurpean eta borroka kalean. Hau da, transizio ekologikoaz gaur egun eto garapen sustengarriaz edo sustengarritasunaz eta eragile soziopolitiko guztiek hitz egiten dute. Iberdrolak, Nazio Batuek, Europar Batasunak, Athletic Bilbao, danak hitz egiten dute transizio ekologikoaz. Asuntua da, zer jartzen dugu horren atzean. Eta guk errebindikatzen dugu transizio ekologiko justua, demokratikoa eta sustengarria, ikusten dugulako gaur egun transizio ekologiko horretarako planteatzen diren irtenbideak ez direla bat ere onuragarriak eta ez dira bat ere bideragarriak, ez? Ez direlako justu, gaur egun adibidez ikusten baldin baditugu zenolako plangintza
energetikoak dauden, edo zen nolako politika, zabor politika dauden, esaten duguna da, ez dira justuak, ez dira demokratikoak, ez dira parte hartzaileak, eta egiten ari dira bakarrik gutxi batzuk, elite gutxi batzuk negozioa egiteko. Hori da, asteburu honetan, Euskal Herriko hiriburuetan, sindikatuek, pensionistek, emakumeek, ekologistek, errendikatu duten, hau da, egin kasu jendeari, gizarte zibila kontutan hartu, eta eragile sozialak planteatzen ditugun gauzak erantzun. Eta ez bakarrik negozio gizonek egiten dutena. Garaiz gara, oraindik norabidea aldatzeko? Bueno, hori da botila erdibeteta edo garaiz, nik ez dut ikusten gure instituzio politikoetan hemen Euskal Herrian, eta esan behar dut modu negatibo baten, ez Espainian, ez Frantzian eta ez Europar Batasunan, ez dut ikusten lider politikoen aldetik jokamolde hori, transizio ekologikorako, transizio sozial eta ekologikorako proposamen justuak, demokratikoak, parte hartzailea sustengarriak ez. Ari dira makurtzen interes ekonomiko nagusietara, eta horrek eramaten gaitu nire ustez egoera txarretara, gero eta pobrezi energetiko gehiagora, gero eta hori gazteen egoera gaizkiago batera, eta bestalde batetik, prekarietatea, eta ikusten ari garana da, prezioen gorakada, energiaren prezioen gorakadaekin, zen olako problemak ari dira sortzen gure gizarteetan. Hau da, minoria batek izugarrizko negozioa egiten du, baina gehiengo batek pairatzen ditu prezio horiek, gainera prezio horiek ez direla bakarrik energiarenak, baizik eta elikadurarenak, garraioenak. Lantzean behin esan behar dugu, berriona direla, garraio publikoetan jaitsi dituzte salneurriak. Hori onuragarria da. Hori da instituzionaldetik eginen gauza hon bat, eta esan behar da. Gurean eta epe laburrean ere dagoen erronka nagusietako bat da zer egin zaborrarekin nola kudeatu, eta hain zuzen ere berriki Eusko Jaurlaritzak plan berri bat aurkeztu du horri heltzeko, 3 zabortegi handituko dituela adierazi dute eta beste 2 berriro ireki. Aurkeztutako planaren inguruan zer esango zenuke? Zaborren politiketan Eusko Jaurlaritzak jorratu dituen bideak dira beti provisionalak, beti behin-behinekoak, beti, orain ezinbestean egin behar dugu, baina gerorako behin-behinekotasuna, behin-behineko profesionalidadea, eta dauzkaten jokamolde bakarrak dira zaborren, ezaten dute eurek valorazioa, eta valorazioa nahi du erretzea, eta energia elektrikoa produzitzea, eta bestalde batetik, zabortegi berriak egin alden neurrian. Karo, daukagun problema da sistema industrial batean bizi gara, nun gero eta hondakin gehiago ekoizten diren. Eta hori da, nik gogoratzen naz, ekologistak moduan, hasi ginela honetaz, duela 50 urte, planteatzen, Europatik datorren legea araudiak esaten du, lehenengoa da zaborra gutxitu. Hau da, gero eta gutxiago produzitu. Eta hemen daukagu gero eta gehiago. Zergaitik, jendeak esatu behar. Gero eta zabor gehiago, bai, zergaitik. Negozio badalako. Bere kudeak eta negozio bada, zuk eta gu Euskal Herrian, eta hori Zaldibarren ikusi izan, gu gara zaborraren importatzailea. Guk importatzen ditugu, gu daukagu problema bat, etxeteako zaborrekin, baina daukagu beste problema handiago bat, zabor industrialekin. Eta zabor industrialak eta zabor toksikoak ekartzen ditugu, erosten ditugu, beste herrialdetako datozenak, Zaldibarrera zetozen milaka kamioioiek asko eta asko Frantziatik edo Euskal Herritik kanpo etortzen ziren, bertan negozio bat egiten ari zalako. Eta hori aurrela mantentzen den bitartean, eta zaborra baldin bada batez ere gutxientzako negozio bat, gu oso kezu gaude, eta ikusten dugu alde batetik daudela enpresa kapitalista batzuk historizko dirutza ari direla egiten zaborren kudeaketarekin, baina ikusten dugu gobernuan dauden partidu biak daudela hor, enpresa horiekin negozioa egiten ere bai. Orduan, orain, esaten dute, eske egoera itolarri baten gaude eta behar ditugu zabortegi berriak. Hori da, duela 40 urte diskurso berdina.
Eta mantentzen duzu diskurso berdina, gauza berdinak egiteko, etekin berdinak, eta esku berdinetan zarama negozioa izateko. Horrek ere zenolako ondorioak sortzen dituen ikusi zen Zaldibarko zabortegian, eta berriki azaleratu da Lakuako 3 teknikarik prebarikazio delitua egin ote duten ikertzen ari direla. Eusko Jaurlaritzak dena den Bruselan egindako txosten horretatik tiraka, gaia itxitzat jo nahi duen arren, zeren erakusle da, 3 teknikari, Lakuako 3 teknikari ikerketapean egoteak. A ber, guk fakultatean, Deustuko Unibertsitatean zuzenbidean ikasi genuen, delituak pertsonek egite dutela. Gobernu batek ez du delito bat egiten, sindikatu batek bez, enpresa batek bez, pertsonek egiten dute. Eta, klaro, zarama politika txarto egiten baldin badira, eta espearrak edo ondamendiak, eta orain, bai, ondamendia esan dutena, duela 3 aste ikusi nuen Donostian ondamendia antzerki obra hori izugarri interesgarria, Fuchs eta Arkaizkanok egindakoa, eta bai aktore superonak, musikariak, eta oso obra ederra, pandemia garaian gertatutako ondamendi hori plazaratzeko eta ikusteko benetan nola jokatzen duten komunikabide nagusiek, enpresariek, lider politikoek, lider politiko ezain handiek, eta euren arteko konponbideak nola lortzen dituzte, etekina eta etekin ekonomikoa egiteko eurak, gutxi batzuk. Benetan, gomendatzen dut hemendik, ondamendia antzerki lan hori ikustea. Eta, han, Zaldibarren ikusi genuna, zoritxarrez, gertatzen ari da beste lekuetan, adibidez, Zubietan. Zubietako errauskailuaren kotako mugimenduak aurkitu du hor prebarikazio problema hori berdina eta auzitegietara eraman dute gauza berdina zergaitik. Nolabait, ingurumen zerbitzuetan dauden teknikariek ez dute betetzen nolabait segurtasun neurri minimoak eta beste aldera begiratzen dute edo onartzen dute onartezina dena. Eta hori ikusi da Zaldibarren eta hori ikusten ari da Zubietako errauskailuan. Eta hor ikusten dugu betikoa. Zaborraren kudeak eta esan dugun bezala, negozio bezala ulertzen da, negozio hori aurrera ateatzeko presaka egiten dira obrak, egiten dira segurtasun baldintzik gabe, egiten da dana aurrera, eta presio horretan konturatzen ari gara teknikariek, hau da, nolabait jendearen segurtasuna, jendearen osasuna, langileen eskubideak hori, babestu behar zituzten horiek, ez dute egiten. Eta hori, evidentziak agertzen direnean hori ez dela egiten, auzitegietara jo behar dugu, horrela egin du mugimendu ekologistak, eta ikusiko dugu epaileek zer esate duten. Batzutan epaileek egiten dute gauza bera. Beste aldera begira eta presio politikoak onartu eta esan, hori konpondu daitela Tribunal Gorenak edo Europak. Baina momentu honetan gu, konfiantza hori badaukagu, nolabait, bide judizialetik zerbait lortu daitekela, agerian jartzeko, bai Zaldibarren eta bai Zubietako proiektu horietan dauden eslegaltasunak eta dauden jarrera deliktiboak. Zubietako erraustegia ere aipatu duzula, egoera Zubietako erraustegia hori behin betiko edo behintzate behin-behinean ixteko modukoa dela esango zenuke? Bueno, ez dakit, hor presio oso handia dira eta ez Gipuzkoako gobernuak ez du olakorik egingo dena den, momentu honetan badaude alerta emoteko datuak, adibidez, agertzen ari diren hondakinen artean, errekan, airean baina, errekan agertzen ari diren pozoinak, eta pozoin horiek ari dirateatzen ez dago dudarik errauskailutik, eta errauskailuak ez du segurtasun neurri minimoak betetzen zergaitik. Perituen edo adituen esanetan oso azkar egin direlako gauzak eta barneko funtzionamendu hori errauskailuena eta bere galdarenak ez dela egokia. Orduan, zer egiten dute? Daukaten eskutartean daukaten problema horiek
kanpora bota nolabait teknikoki gordetu behar zituzten neurriak gorde gabe, eta hori errekan agertzen da, eta agertzen dira amoniakoak, agertzen dira diozinak, agertzen dira furanoak eta beste toxizidadeak legez kanpokoa direna. Eta ematen du, eta hori da ikustatzen ari dena, teknikariek, Eusko Jaurlaritzaren teknikariek hori ikusi dutela, hori bazekitela, eta horretaz ez dutela ohartu. Orduan, ikusten ari dena da, zaborraren kudeaketa oso problematikoa dela, baina oso problematikoa denez, politikari jarraitu duten logika izan da, enpresarioen logikan jarri, eta ez pentsatu, eta ez da, inoiz ez da lortzen, ez? Zarama gutxitzea, tona gero eta gutxiako produzitzea, eta nolabait politika desberdin bat lortzea. Hori ez dugu ikusten, eta zuk esan duzun bezala, Arantza Tapiak duela gutxi agertu duen plan berria da, zarama gehiago daukagunez, kudeaketa bat egin behar dugu, alde batetik, zabortegi gehiago jartzeko Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban. Eta zabortegi ilegalik alda gurean ere? Bueno, ez dakit, zabortegiak dira, justo, zarama politika baten azkenengo urratza, ez? Lehenengo ebitatu behar duzu zarama hori, eta zarama hori egiten baldin baduzu, saiatu behar zara berziklatzen ahalik eta gehien, ez? Pasan egunean, gure taldeak salatzen zuen bolintzun agertu dan zabortegi ez legal bat, ez? Bolintzio inguruan obrak ari dira egiten, eta pista horietatik, desalmao batzu joaten dira, eta botatzen dute edozien gauza errekaren kontra. Hori da, bestalde batetik, nork zaindu behar du hori, nork euki behar du erantzukizuna hori ez gertatzeko? Bilboko udaletxea, Bizkaiko Diputazioa, Eusko Jaurlaritzako horiek gobernatu behar du hori, eta ez da ekologisten ardura bat. Ekologistak egin alduguna da, hori salatu eta hori oharra eman, eta esan, hau gertatu da, mesedez, zaintza gehiago jarri, ez? Hori da, ikusten ari da, garena, zoritzarrez, lehen esan duten bezala, zaramaren inguru politikak Euskal Herrian dira behin-behinekoak, provisionalak eta provisionalak. Zertarako? Negozioa egiten jarraitzeko. Guzti honen atzean ere esan daiteke ez dela kolokan jartzen ari, testuinguru ekologiko honetan etengabeko produkzioa, etengabeko garapen hori, ez? Produkzioaren eta kontsumoaren burbuila hori jarraitzen duela aurrera. Ez dugu onartu nahi mugak. Ez ditugu onartu nahi mugak, ez ditugu onartu nahi ekosistemek, bai itsasoak, bai mendiek, bai errekek, bai basoek, muga batzuk dituztela, eta gu bizi gara herrialde industrializatu baten gure produkzio eta konsumo joerek jotzen dute muga horiekin, eta ez dugu onartu nahi aldatu behar dugula gure bizimodua. Batzuk esatu dute bizimodu imperiala, gero eta kotxe gehiago, gero eta tramankulu teknologiko gehiago, bai, jakin behar dugu horrek sortzen dituela kalteak, eta horren soluzio bidea dela, gure produkzio eta konsumo joerak aldatzea. Horretan daude, talde pilo bat, esperientzia pilo bat ari dira egiten Euskal Herrian, konsumo eta produkzio eredu horiek aldatzeko. Babesa badago instituzioetatik, zerbait, ez nahikoa. Eta badaude enpresa, diferenteak, ekonomia sozialekoak, badaude enpresa batzuk unik. Pasan egunean, eukinuen topo, diskak egiten duen enpresa batekin, eta oso eredugarri, zitzaidan zemotako jarduera dituzte plastikoa ebitatzeko eta produzioa alik eta energia gutxien egiteko, badaude adibideak. Zoritzarrez, ez dira babestuak, ez dira bultzatuak askotan instituzioetatik, batzutan bai, baina gehienetan ez, eta eredu desberdin horretarako praktikak ari dira elikadura alorrean, nekazaritza alorrean, garraio alorrean, energia alorrean, ari dira planteatzen bide diferenteak, kooperatibismoa eta baina, horretan gaude, ilusio handiarekin eta erakusten posible dela, beste modu sozioekologiko askoz aberatzago bat ekoiztea. Baina Kibartzen, ekologistak martxaneko kidea, eskerrik asko gaurkoan ere Ameka Telebistara gerturatzagatik. Zuei.
Hurrengora arte. Eta tarte baten ostean, izango gara bueltan, egunero bezala solasaldiari ekiteko, gaurkoan gurean izango ditugu Esti Linares eta Mikel Alvarez. Orain arte. Ez da broma, gaur elegante etorri naizona. Ez da txantxa, gaurkoan txandala eta martxa. Ez da broma, gaur elegante etorri naizona. Ez da txantxa, gaurkoan txandala eta martxa. Ez da gutxi eta gutxiago eta hau da gure festa elegantenentzat. Ez dugu nahi Adidas edo nahi Pradaz dena ere bai ongi gelditzen zait. Zulora zara Valencia gauko boz golfean aritze kongidatorrelakos tema jokpeio. Guretzat korbatak, etxeko zapatak, komuneko bata, tamaikaku bata, Coco Chanel, Versace eta Dior, Dolce Gabbana edo izan da Louis Vuitton. Ez dugu marka baten beharrik atxeta eme funky honen oinarri. Lori edo argala, edo zaitezuk nahi bezala. Ez da broma, gaur elegante etorri naizona. Ez da txantxa, gaurkoan txandala eta martxa. Ez da broma, gaur elegante etorri naizona. Ez da txantxa, gaurkoan txandala eta martxa. Ez da broma, gaur elegante etorri naizona. Ez da txantxa, gaurkoan txandala eta martxa. Ez da broma, gaur elegante etorri naizona. Ez da txantxa, gaurkoan txandala eta martxa. Egunero bezala hasiko gara solasean, horretarako gaurkoan gurean ditugu Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Eta Mikel Alvarez ere gurekin, eguerdion. Eguerdion. Bueno, asteburura begira jarriko gara,
azaroaren 20ra, hain zuzen ere, egun esanguratsua, hainbat aspektuetan, baina besteak beste Santi Bruar eta Josu Muguruzaren erailketen urte hurrena ere izan zelako, egiari zorrek bertan oroitu zituen, baina ez soilik haiek, baizik eta estatuko biktima guztiak ere. 38 eta 33 urte pasa dira estatu terrorismoak gaurko egunez Santi Bruar eta Josu Muguruza erail zituenetik. Orduaz geroztik urtero elkartu izan gara hemen bertan eta Errekaldeko plazan, beren izenak, beren memoriak eta beren ekarpenak gurekin jarraitzen dutela aldarrikatzen. Ta dagokigu xede, zail bezain simplea, historia kontatu eta egitea. Etaren aurkako borroka estrategiaren aitzakiapean, proiektu politiko legitimo bati aurre egiteko giza eskubideak urratu dituztela aitortzea eskatzen du. Santiren proiektua, Josurena, dagoenako ez dauden beste hainbatena. Gaur, hemen biltzen gaituen berbera. Imaginatzen dugu, imaginatzen dugu. Estatuko terrorismoko biktimak ere gogoan, eta behin berriro ere ez, impunitatearen hitza edo impunitatearen zantzuak agerian oraindik ere. Bai, urtero egiten den ekitaldia da, baina egia da urtero, matiz edo ezberdina dituela. Eta urten Barrio Nuberen hitzak markatu dute ekitaldia. Eta horregia da, nolabait gatazka politiko horretan, alderdi batzuk edo alde batzuk pausu batzuk eman dituztela, batez ere politikoki. Eta egia da estatu terrorismoan, ia atzera buelta bat bizi dugula. Horri Barrio Nuberen hitzak ditugu adibide bezala. Eta egia da Barrio Nuberen hitzak alderdi politiko askotan, ia gehienetan, errefuxiat sortu zutela, mespretsua sortu zutela, baina egia da ere horrekin nahikoa ez dela, ez? Estatu terrorismoan atzean badaude ardura politiko batzuk, eta momentura arte behintzat ardura politiko horiek ez dira argitu, eta ez dira asumitu inkluso estatuaren partetik, eta uste dut aurtengo ekitaldiak hori jarri zuela mahai gainean. Bai, egia da, ez da, ardura politikoari buruz hitz egiten dugunean, eta ez da, orain dela gutxi hitzorik ikusterakoan izan zango. Bueno, zer motatako pausoak emango duen orain baita ere gobernuak, ez da, eta gaudenean hitz egiten askotan, ez da, zer den, zendan, ez da, zainketa prozedura horretan, eta nola egin eta nola eragin bestelako ekintzak batez ere memoriaren errekuperazioa, ez da, egiari sorrera, nola zenbatako ekintzak egin behar ditugun, eta hor, egon da punitate bat, bai egia da, bueno, politiko desberdinak ipin egin dira leku baten edo besten, baina benetan geratu egin dena da, eta orain zer, ez dago, benetan, ez da bestelako ekintzarik egin, ez da bestelako, ipineko dugu bestelako erantzun politiko eta sozial bat eragin, eta orduan honek ekartzen dagoena, ez da, eta ekitalde honek ekartzen dagoena da, zenbat pauso eman behar ditugu, eta batez ere zenbat eztabaida da, eta bestelako mailak eraiki behar ditugun, ez da. Nik justo pentsatu egin dut, ez da, bizka bat urteak ikusterakoan, justo gaur nire, eta hor dago batez ere garrantzi, uste dut, zer nahin kutsua da, zer geratzen den kutsua, ez da, eta gaur klasean nahin bilera, eta geuden horri buruz hitz egiten, klaro, nik komentatu egin diet, nire urteak begirata, nik non jaion, eta zan, ia, horrelako urteak, ez da, gertatu egin zirenean, edo nik jaio egin nintzenean, zegoen gatazka politiko oso sakon bat, ez da, gure herri mailan, eta galdetu egin diet nik haiei, nola bizi egin dut, edo nola zer gogoratzen dut, edo, karo, zeukatena zen, bai, oso urruneko gauza bat gertatu egin zela, eta bai, Euskal Herri mailan egon zirela, ez da, hainbat gatazka, baina benetan ez zekiten, eta ez dakite zer gertatu egin zen, ez da, eta nola egiten ari garen, ez da, errekuperazio memoria hori, uste dut garrantzitsua dela alde batetik historiak ekartzea, benetako historiak eta historia konkretuak, eta beste aldetik erreparazio modulu horretaran bakoitzak eta zen pixka bat aipatzen zen, ez da, aitortzea, bale, guk aitortu egin dugu, alde bat aitortu egin dago, egin dute pausuak,
baina beste aldetik zemotatako pausoak eman dira, ezta? Eta batez ere dolua pasatzeko eta errekuperazio mai batera heltzeko uste dut beste aldeko, ezta? Pausoak oso urrun geratzen ari direla, ezta? Eta horrek tentzioa ekartzen dau, eta horrek ekartzen dagoena da, bestelako pausoak ematea eta osasunak ez diren, osasuntzuak ez direnak. Bai, ez, nik uste dut hori, hitz egin beharren alde bateko pausu ez edo beste ez baino, eta hori ere mai gainean jarri behar da, ze hor nolabait kontraesanak daude edo abiadura ezberdinak daude. Uste dut, bi alde bitako pausua josteko estrategiez hitz egin behar dugula. Ze badirudi bestela xake partida batean aurkitzen garela une oro, ea nor mugitzen duen fitxa, ea nork egiten duen adierazpenik sakonena, gogorrena edo adierazgarriena. Egia da bakoitzak bere errelato izango duela, egia da bakoitzak bere historia kontatu behar duela, eta egia da bakoitzak bere valorazio politikoa izango duela, eta hori legitimoa da, eta egin behar da. Guztiok ez dugulako berdin pentsatzen, eta realitate guztiok ez direlako berdinak. Baina egia da ere, nolabaiteko hitz minimo batzuk bilatu behar direla, edo orue minimo bat bilatu behar dela, ez hainbeste pausu berdinak emateko, baina bai guztiok hizkuntza berdina hitz egiteko. Eta hizkuntza berdina horretan, errelatoak ezberdinak izango dira, baina batez ere etorkizunera begira horrelako gauzak gertatzen direnean, uste dut nolabait hizkuntza berdina hitz egiteak ahalbidetuko duela hori gainditzea, ze, gatazak gertatuko dira, inkluso violentoak ere gertatuko dira munduan zehar, baina hizkuntza berdina erabiltzen badugu, hitz egiten badugu, errezagoa izango da, elkarrizketa mailak sortzea, erlatio komunak sortzea, eta behintzat kontzeptu konpartituak sortzea. Bai, eta, legitimoa delako. Osea, esan gure dut, hor oinarrizko eskubideak dauz, eta oinarrizko eskubidei begira, egon behar dira eta eman behar dira pausu batzuk, eta da, legibidezkoa eta legitimoa delako. Jazta, ez dago, askotan sartzen garenean, bai, klaro, errelatuak daudezela, bai alde biak eta bai min, ez da? Eta gatazka politiko batean minak sortzen dira, beti, alde batetatik eta beste aldetik. Baina da, orain erreparazioari begira, ez da? Eta adibidez ni zuzenean erreparazio igual gehiago lan egin dut, ez da, genero biktima diren emakumeekin nola erreparatu, ez da? Zer egin honen. Baina, hala eta guztiz ere erreparazioari buruz hitz egiten dugunean, erreparazioan badauz pausu batzuk, estrategia batzuk eta ekintza batzuk. Eta hortatik asko hitz egin da, eta gure imaginarioan ipeni egin ditugu, ez da, biktimak eta besteak. Eta beste horrietan, baina oinarrizko eskubideak urratu baldin bagara, gure zer gertatzen da, gure imaginarioa oso estatu batekoak dela, onak eta txarrak. Eta onak eta txar horiek egiten dugunean, eta gainera diskurtsoa legitimatzen dugu, bermatzen baldigu guko gana gara eta haiek txarrak oso kostata, hau da, esan gure dut, gizarte mailan, ez da, erantzukizun eta erantzun publiko, politiko bat emotea eta aurrera pausoak emotea asko kostatzen da zen, eta egiten ari garena da, haiek txartu egin zuten eta besteak ez. Historiak bezala oso komplexoak dira. Eta eskubide eta oinarrizko eskubidei buruz hitz egiten baldin badugu, hemen hor, uste dut oso objektiboak izan algara, eta pertatik abiatu. Zer dira oinarrizko eskubideak? Hemen zapuztu egin du, zapaldu egin ditugu hemen oinarrizko eskubideak, hau nola bideratu. Eta hor izango litzateke, Mikel, uste dut, egoera oso ona, hori nola josi, ez da, estrategia hori eta josteko da, oinarrizko eskubideetik abiatuta, eta ez oinarrizko eskubideak, nortzuk egin diguz beste batzuk, eta horrei, igual, historiak, modu komplexuan saiatu behar gara hitz egiten, eta modu heldutasun mail batean, ez da? Eta askotan, ez da, iruditzen zait, historia kontatzen ditugunan eta diskurtsoak ikostatzen ditugunan, ume txikitxoi bezala kontatzen ditugu, ez da? Eta ume txikitxoak baita ere kolertu aldezakete zer den komplexutasun maila. Eta gizarteak uste dut ja, heldutasun mail batera heldu behar garela, non ulertu behar ditugula, nabardura asko daudezela, eta barne historio asko daudezela, eta gero azpian daudezena dago batez ere oinarrizko eskubideak. Bai, ari horretatik tiraka, eta ja amaitzeko agian, naiz eta akordio politiko bat egon, askotan simbolikoa den eremu horrek pisu asko hartzen du, eta adibide konkretu bat jarriko dut. Orain dela 3 aste, Nafarroko parlamentuan, adosten zegoen adierazpen instituzional bat Ceuta eta Melillan gertatutakoaren inguruan. Eta hor akordio politiko bat zegoen, indar politiko guztiak adoste duen hori gaizki zegoela eta adierazpen bat atera bertzela. Etzen, akordio bat atera iritsi parlamentua zergatik, kondena hitza sartu zelako adierazpen horretan, eta EH Bildu kanpoan geratu zen. Akordio politiko bat egon bat zegoen, baina simboliko eta diskurtsiboa den mundu horrek eragotzi zuen, nolabait,
adierazpen hori erdiestea. Hori da hitzak arma bezala erabiltzea, ez? Guztiok ados bagaude, goazen sortzera josteko eremu batzuk edo ari amankomun batzuk hori guztia ahalbidetzeko. Eta azkenean arma bezala erabiltzen diren kontzeptuak, inkluso adostasun politiko hori ere arriskuan egon daiteke. Uste dut hor salto bat eman behar dela. Bai, ez nengoen pentsatzen, ez da, zenbat, ez solik eremu honetan, ez da, hainbat eremutan zenbat kostatzen zaigun akordioetara heltzea eta bereziki ezkerreko ez da partido politikoen artean, eta askotan zentratzen gara hitz konkretu baten, edo muga konkretu baten, eta gauzak aldatzeko ezinbestekoa da hori zentzuk diren gure oinarriak eta oinarrietatik abiatzea. Baina izatea superargi zein den helburua. Eta hortatik, askotan zenbat gauza geratzen direla, ez da, hor kanpoan edo, eta ikusi egin ditugu, ez da, gobernu honetan adibidez zenbat lege geratu egin direla hor, ia ez da josita, ez da ezebezen, eta minimo horiek zenbat zentratzen garen horretan, eta garrantzitsua izango litzateke, ez da, minimo horiek errespetatzea, eta bertatik, ez da, uste dut, pragmatiko, ez da, nola esan, izaerak pragmatiko eta baita ere eraikitzailea izateaz, eta bestela beti geratzen gara bidean. Giza eskubidei buruz ari garela izen propio bat ere gaurkoan, atzo ekintzaile historiko bat zendu zelako, argentinarra, Ebede Bonafini, maiatzeko plazen hemen sustatzaile nagusiena, ekintzailea ere, gainera diktaduraren ondorioak bere gainere pairatu zituena, diktadura garaian desagertu ziren bere bi seme gainera, eta horrek ere piztu zuen bere borrokarako grin hori, giza eskubideen alde, eta hainbat desagertuen bilaketan ere. Desde el primer día las madres lo calificamos a Macri con lo que sentíamos, con lo que pensábamos que era, y fuimos muy criticadas porque dijimos desde el primer día que Macri era nuestro enemigo, porque era enemigo del pueblo. Hicimos marcha de resistencia y caminábamos sin parar con ese afán de las madres las 24 horas, que no hay otra manera de calificar a este grupo de asaltantes que vienen a querer llevarse la patria. Y la patria es nuestra. El amor a la revolución que tenemos las madres está intacto. Y hacer este acto aquí en la plaza, el primer día que todavía no había asumido, es un acto revolucionario. Y lo hicimos pensando en nuestros hijos, pero también pensando en ustedes y en los hijos de ustedes. Porque la pelea de las madres es para dejar a los hijos de ustedes un país mejor, como soñaron nuestros hijos. Esti. Azteko ez dakite, bereziki gazteok denok dakigun orden emakume honek, ez da, eta esatez, nik nenkan ez da buruan bakarrik ez da, ikusi ginean ez da, zer tokatzen zitzaigun, ostras, emakumeanek zenbat, belarrira etortzen zait, baina ez dakit norden. Eta horrela esan behar dez, eta uste dut baita ere ni pintzea, ez da, mai baten gainen edo dana dakidala, ez da horrela, ez da, eta hortatik, gero, ez da, ostras, bai, hau da emakume hau, eta bai, klaro, ez da, mugimendua noski ezagutzen nebala, baina ez nekien hortzegoen atzean, ez da, bai, irudiak askotan ikusi egin ditut, eta baina ez nekien nor zan. Eta hor, ekarri egin didan lehenengo irakurketa maila da, zenbat ez ezagun ditugun, ez da, emakume ez ezagunak eta benetan mugimenduak horatzean daudezena, eta batez ere berezik eta hor uste dut irudia oso garrantzitsua dela ze motatako emakume, ez da, emakume heldua, gainera zein indartsua dan, gainera berak, errepresio asko jaso izan du, eta gainera, kartzelan egon da, eta atera, eta kanpon egon da, baina egin duen, ez da, erresistentzia maila emakume eta emakume heldu, eta gainera argentinarra eta latinoamerikarra, egiten da, elkargurutzatzen egiten ditu, hainbat, ez da, zapalkuntza eta horren kontra jartuten da, emakume honek modu gogor batean, eta bereziki, ia joaten da, sistema baten kontra. Eta ez duen ekarrik bakarrik bere historia, baita ere ekarri egin zituen emakume, eta zuzeneki ez da, emakume ama askoren historiak. Eta adibidez Latinoamerikan, eta ez da munduan zehar zenbat
pertsona desagertuak daude, baina gero familiak non geratzen diren, eta zuzenean, ez da, kasu honetan, ez da, amak edo emakumeak. Eta hortatik, uste dut gehiago jakingo beharko genituzkara horrelako historiak, eta bereziki pentsatu egin dut, ez da, nire ikasletan, baita ere pentsatu dut, ez da, institutotan daude zen ikasletan, zer eta justo orain dela gutxi nengoen, ez da, ekitaldi baten, non geuden hitz egiten, ez da, emakume bere eta konkretuki emakume zientzialari buruz. Eta sekiren tipikak, ez da, Marie Curie eta bar, eta baina ez zean bakarrik zientzian, ez da, politikan, mugimendutan, askok hitz egin dugu, ez da, Nelson Mandelari buruz, edo, pestakit, edo, Gandhiri buruz, eta emakume hauek zein garrantzi txiki izan dute, pero benetan gure relatoan, ez da, eta hortatik, bi ikusteraztea, hitz egitea, emakume hauei buruz, eta are gehiago horrelako irudia zen, eta baina nahiko, ez da, ikusmolde, ez da, eta presentzia tradizionala deko baita ere aldi berean, eta horrek egiten dagoena da, erresistentzia bera izatea eta agentzia bera izatea, eta bestelako orain oso aburbildeko gula azaroako 25 ezinbestekoa dira, horrelako irreferentziak izatea, bai gure diskurtsoan, imaginarioetan, eta baita ere gure historian zen, eta horrek baita ere eragiten dago historia. Ezen olako adorea eta kemena ez, transmititzen zuen emakume honek, eta azken finean egindako guztia ere miresmena sortu du nazioarte mailan ere. Bai, da uste dut bere figura ere gainditu duela zentzu batean, ez? Egia da Bidelaren diktaduran desagertutako pertsonen inguruan borrokan hasi zirela, baina hori gainditu du. Dagoeneko ez da diktaduran inguruko auzi bat, baizik eta giza eskubideen inguruko auzi bat, inkluso Latinoamerikako ezkerraren simbolo ere bilakatu da. Ze kapritxosoa den askotan aktualitatea, ze atzo ikusi nuenean berria gogoratzen nintzen Katarreko mundialaz, eta esango duzu, zer ikusi dauka honek? 78an, justu Argentinan mundiala jokatu zen. Eta mundiala jokatu zen, Bidelak milaka eta milaka pertsona erailtzen zegoen garai berdinean. Eta munduko telebistek ikusi zuten orduan, lehenengo aldiz, esango nuke, Maiatzeko plazako amak bere manifestatzen eta astero biltzen beraien seme-alaben edo semeen kasu honetan askatasuna exigitzeko. Orduan ikusi dezakeguna historiako bi momentu ere konektatzen diren. Eta gainera esango nuke ere bai, nolabait, Argentinako eremu txiki hori gainditu duela, baina zain beste giza eskubideen inguruko diskurtso bat egiteagatik, baizik eta erresistentziako simbolo bat izateagatik. Ze diskurtsoak asko daude, paradigma aldaketak asko egon daitezke, baina inorrez dago 90. hamarkadatik astero plaza berdinean biltzen, lehenengo beraien semeen alde, eta gero demokraziaren eta askatasunaren alde, eta hori txalotzekoa da. Eta gainera lorpenak izan dituela mugimenduak, urteetan zehar, hainbat desagertu aurkitu dituztelako gainera. Bai, eta Mikelek aipatzen zegoen, mugimendu honek izan zen gero isla, hainbat batez ere eta bereziki, Latinoamerikan gertatzen ziren beste gatazka, sozial eta politikoak erantzera, eta ikustea emakume saretuak eta hor ikusten, haiek elkar lotuta zeudela, 90ko emakumeak bezala kopiatu egin zuten horrelako, kopiatu edo, isla egin zuten, horrelako sare emakumeen sareak ikustera da oso indartsua da horrelako. Eta gainera nik berriro esatearren, daukaten edadea, daukaten egoera, horrein kontra joatea guztia, ipintzea plaza baten eta esatea, onarte. Eta nik berriz ikusi nuen, eta bai Mexikoko egoera eta batez Juarezekin, hor elautu egin zuten, horrelako adierazpenak eta horrelako mugimenduak eta ikusteraztea resistentzia egon aldela eta agentzia dagoela oso garrantzitsua da. Batez ere beldurraren kontra eta sistema diktatorial eta opresioaren kontrako modu oso egokia da. Eta gainera beti esaten dut, askotan hitz egiten dugunean gatazka politikoei buruz, eta bakoitzak igual jakin dezala legitimatzen baldin badu violentzia da ez. Nik bai nire bizipenagatik eta naizen, gizarte langilea naizelatik, ni violentzia dut legitimatzen eta beti esan gaudet, horrelako emakumeak eragin esan dituzten, baita ere aldaketak, adierazpenak, oso modu baketsuan, bakarrik haien gorputzak eta haien bizipenak erdikunean ipintzen. Eta horrek legitimatzen dagoena da beste era egiteko erak.
Eta batez ere, sistema endozentikonen kontrako beste egiteko erak. Non, ipintzen dutena da, modu oso desberdina eginan lezakegula gauzak, eta batez ere gure ahotsarekin eta asko kostatzen dagoena, ezta? Plazaren erdigunean, ezta? Daukagun egoera eta batez ere urte horietan, ezta? Emakume izan da, gainera emakume heldua izan da, non bizi izan dituzun, ja, violentzia asko, erdigunean ipini plazan eta zure ahotsa igotzea. Hori da, bai, jabekuntza, jabekuntza oso prozedura konkretua izanik, baina ja dela jabekuntza kolektiboa, eta horrek ekartzen dagoena da beste egiteko era. Eta batez ere, ahotsa eta gorputza biliz. Gurera itzuliko gara, ostiralean izango delako, emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako eguna hain zuzen ere, eta lerroburu asko eta asko ikusten ari gara egunotan soilik baietz da baietz legearen inguruan, interpretazio jakin bati helduta zenbait epaiek sexualizatzaile zigorrak arintzea erabaki dutelako, eta gaiaren inguruko argitasuna emateko bat egingo dugu zuzenean Garbine Biur magistratuarekin. Eguerdion, Garbine? Eguerdion. Batzutan galdu iten da, ez dakit zer gertatzen dan. Bale, saiatuko gara konexioa mantentzen eta... Ez dut ezer... Ez? Oso ondo. Ez duzu... Bai, batzutan galtzea, baina hain barri. Ado, saiatuko gara bintzate lehenengo galdera eginez, eta behar bezalako galdera, ez? Zer ari da gertatzen, ez? Zigorren arintze bat ematen ari da, zer ari da gertatzen bakarrik bai da bai legearekin? Bueno, gertatzen ari dena da, lege penal berri guztiekin gertatzen den moduan, aplikatu egin behar dela, atzeraka lege hori baldin eta mesedegarriagoa baldin bada zigortuarentzat. Zigortua izan den, atzean zigortua izan zen personarentzat. Kasuan, zigor batzuk dira mesedegarriagoak edo leunagoak esango genduke, lehen zeudenak baino, eta beste batzuk ez, beste kasu batzutan igo egin dira zigor horiek. Eta berrikusten ari dira, kasuz kasu, aurreko zigorrak. Kasu batzutan, auzitegi batzuek pentsatu dute, hausnartu dute, eta erabaki dute berrikusi egin behar zirela, eta jetxi egin behar zirela zigorrak, eta beste kasu batzutan ez. Eta gertatzen dena da, izugarrizko korapilo juridikoa dagoela, hain zuzen ere, ez dakitelako ondo, ez dakigulako ondo zer aplikatu. Edo hobeto nola aplikatu. Kasu guztietan automatikoki horrela aplikatu behar den, edo ez. Oso korapilatxua da juridikoki, baina, galdera zehatzago horik egiten badiazu, saiatuko naiz erantzuten. Bai, esan genezake... Baina galdera, gauzatxo bate baita ere... Argatu, bai. Argitu nahi nuen. Orain indarrean sartu diren, urriak zazian indarrean sartu diren zigor leunago edo basuago hoiek aplikatzen ari zaizkie momentu honetan urriaren zazpitik aurrera burutzen ari diren horrelako delituei. Ez pentsa bakarrikan atzerak aplikatuko direnik, baizik eta momentu honetan aplikatzen ari dira eta aplikatuko dira etorkizunean ere legea aldatzen ezan bitartean. Eta nik uste dut denak zirela oso konstiente, zigor batzu jetxi egiten zirela, garbi zegoelako. Beraz, legeak berak barnebiltzen duen arazoa ez da, agian interpretazioan jarri beharko genuke fokua, zer deritzozu? Barkatu, ez dut ondo entzun hasierakoa. Bai, legeak bere muinean ez, beste lege batzuk bezala, aipatu duzun bezala, hori barnebilduta bazet horren, ez da izan inolako sorpresarik. Interpretazioa agian izan daiteke muinean dagoena? Interpretazioa baino nola aplikatu behar da. Jo dezagun, adibidez, goiko zigorrekin gertatzen dela, batzu jetxi egin direla. Eta pentsa dezagun, persona bat zigortua izan dela iraganean, zigor altugo batera. Hori jetxi egin behar da derrigorrez. Derrigorrez, zigor hori gaur egun ezin ditzatekelako jarri. Eta bestalde, beko zigorrekin gertatzen dena da, bai, oieke bai, jetxi egin direla, baina aurreko legearekin zigor hori jarrita eta gaur jarriko
jarriko litzaioken zigor berbera baldin bada, edo antzekoa, edo barruan baldin badago, orduan elitzake aplikatuko, liatu egin naiz, berriro saiatuko naiz esplikatzen. Beko zigorrekin gertatzen da arazorik handiena. Zeren eta jo dezagun, orduan jarri zitzaiola persona bati 4 urteko zigorra. Eta gaur jetxi dala minimoa 2 urtetara. Baina alere, 4 urteko zigor hori gaur jartzea posible izango litzateke bata automatikoki jetxigin beharko litzakeela baita ere zigor minimo hori. Ez dakite, ulertu dan edo ez, baina oso komplikatua da benetan juridikoki eta gertatzen dena da daudela interpretazio desberdinak, baino ez lege hau delako, baizik eta beste edozein legearekin arazo berbera izango litzakeela. Ulertzen duzu dena den sortu den arrabotz guztia lege honekin muinean, ez? Abusua eta nola zen, markatu? Zer? Erasoa. Erasoa, barkatu. Abusua eta erasoaren arteko distentzio hori ezabatzen du? Baina hori ez da arazoa. Hori ez da arazoa. Berdin dio, egia da, zigor batzu jetxi direla, hain zuzen ere, abusoak erasotzat jotzen direlako gaur egun. Eta orduan, abusoa nolabai betidanikan delitu leunagoa edo txikiagoa izan denez, jetxi behar izan dira zigorrak proportzionaltasuna eta oreka bat mantentzeko. Baina hori ez da arazoa, ez da batek uste duela abusoak ez direla horrela zigortu behar, edo hori ez da arazoa, arazoa da oso teknikoa, esan dudan moduan. Eta gertatzen dana da, lege honek ez zeukala xedapen berezirik hori argitzeko, eta ordu zalantzan da, zigor kodeak, 95eko zigor kodeak zeukan xedapen berezi bat aplikagarria dan edo ez une honetan. Esaten dut, askatasunaren aurkako, askatasun sexualaren aurkako zigorrak espalira eta beste delitu batzuei buruz arituko bagina, momentu honetan, nik uste dut arazo juridikoa berdina izango litzakeela. Eta ez dut ulertzen ez, sortu den iskanbila, ez dut ezertan ulertzen, zen eta esan dut gaur egun horiek dira aplikatzen ari diran zigorrak, urriaren 7tik aurrera burutzen ari diran, etorkizunean zoritxarrez burutuko diran delituei, eta ez dut ulertzen zergatikan sortu den hau guztia. Nik uste dut oso konstiente zala berdintasun ministerioa, baita justizia ministerioa, baita ministroen kontseilu osoa, baita ere horren alde egin duten diputatu guztiek, zigor batzuk jetxi egiten zirela. Denek zekiten eta orduan ez dut ulertzen momentu honetan zer gertatzen den. Eta gainea oso desegokia iruditzen zait, legearen fokoa jartzea bakarrikan zigorretan, zigor kodean edo kode penalean sartu duen edo eragin duen aldaketan, nik uste dut legea oso lege ona dela, guztiz beharrezkoa, ezinbestekoa zela lege hau, eta emakumeak babesten direla ez bakarrikan kode penaletik, baina kode penaletik ere bai, ez detzagun pentsa momentu honetan inolako babes penalik gabe gaudela emakumeok, baizik eta lege honetan baita ere jasotzen dira beste hainbat babes mota eta esparruak oso zabala da, horregatik handa lege integrala, eta beraz, nik uste dut hori dela hain zuzen ere azpimarratu eta baloratu behar dena. Bai, hori esan nahi nizun ez da, aurrera pauso bat izan dela zigor kodetik abusuaren termino hori ezabatu izana, eta zenolako intentzionalitatea egon daitekeen orain, foku guztia honetan jartzearekin, ez? Nola ikusten duzu, nondik etor daitezke basalak eta guzti hauek orain? Ze intentzio egon daiteke? Ez dakit zein dan, baino asmoa, ez dakit zein dan helburua, baina badakit edabide gehienak hor sartu direla, ez da? Eta politikoki ere erabiltzen ari dela hau, baita ere berdintasun ministeriotik eman den erantzun nahi iruditu zait benetan txarra epaileen aurka egitea, eta hor ez dago arazoa. Nik uste dut horrek merezi zuela erantzun oso positiboa, oso pedagogikoa, bai berdintasun ministeriotik, baita justizia ministeriotik ere, hor isiltasun osoa dago ministerio horretan,
baina nik uste dut ez dakit, zein da asmoa, helburu politikoak argi daude badaudela baita ere, eta interes politiko asko, baina nik uste dut bere fokoa, gure helburua beste bat izan behar duela, ez da. Garbine Bihurrun, mila esker gako guzti hauek ematagatik gaurkoan gurean, eskerrik asko. Eskerrak zuela. Ikusi duzue, Arrabautxandia, eta hain zuzen ere, zentralitatea hartu duena berriro ere zigorren auziak, ez da? Hemen uste dut, kontuz handi, nola esaten dudan, ez da? Nola egiten ere ikitzen ditugu narratibak. Zergaitik, eta hemen atzean dagoena da, bueno, juristek, eta ez dute juristen kontra joan nahi, baina, klaro, berezik eta uste dut hor dagoen gauza garrantzitsu bat ea formakuntza dekogun, genero formakuntza. Zergaitik zen eta berdin zaizen lege ipiniko dugun, ez badekogu ez da formakuntza bereziki eta konkretuki eta zehazki eta egin nondik aipatzen den, karo, hor ez da, Erbineko muletan zen zuena zen, interpretazioa. Eta interpretazioa beti hor, askotan, formakuntza eman denean, juristei bete, batez ere resistentea zen, eta ez da hartuko guztiei. Baina batez ere oso resistenteak direzenak da, bueno, ez que interpretazio dekot, eta hau ez dago zehaz, eta horrek ekarrita gero kasua berara, igual atzean dagoena da, zehazki, ze motatako aurre iritziak eta formakuntza dekogu hau egiteko, eta hau benetan, eta igual ipintzen ari gara, eta saiatzen ari gara, kasuak eta konkretuki ez da, arazo hau, zapaietik hasi eta atzean dagoena da beste gauza bat, da formakuntza berez eta konkretua behar dugu eta gero pedagogia bat eraiki eta narratiba bat eraiki zerretarako behar dugun horrelako legea eta ez dut esango juristek jaten ari direla justoko legeraen kontra. Baina lege hau eta Garbine komentatu egin dagoen moduan beharrezkoa zen aldakuntzak egitea eta klaro, gero interpretazioak hor egongo dena da. Hori da faktore bat, zenbatako interpretazioa egiten ari diren juristek, eta zer dagoenetzen, eta zenbatako igual aurre iritziak daude zen honekiko lotuta. Eta gero beste oso garrantzitsu bat da, beste faktore bat askoz ere bisibleagoa dela arazoa, eta denuntzia gehiago daude. Hori esan nahi du, gero eta gehiago daude, ez dago esaten baizik eta orain dekogula askoz ere ez da, bai gure imaginarioetan eta baita ere gure jokabideetan hau denuntzia egiteko. Eta hortatik, alde batetik bai komunikabide gehiago hitz egiten dugu honi buruz, eta beste aldetik emakumeak gehiago denuntziaten dugu. Duan faktoreak asko dira, hau benetan ondo azterketa sakon bat egiteko. Ezin dugu esan, gero eta denuntzia gehiago daude zela legea, igual bai lege, baina beste lege guztiak, eta hori da batez ez sartzen garena, eta justu igual maila honetan ez da gertatuko, ez da, baina askotan ez da, entzuten dut kalean, ez begirate, gero lege bat, gero txarrerago joateko, orduan egiten ari garena da atzeruntz, orduan kontuz nola interpretatzen ari garen, zer gertatzen ari den, alde batetik dago, formakuntza dekogu hau benetan ez da, denuntziak ez da, eta kasuak, eta bereziki kasuak eta emakumeak akompainamendu legal bat egiteko, eta bestaldetik ez da, dala, bueno, zein gertatzen ari den ez da gizarte mailan. Eta hortatik lortuko eta landuko dugu zen, eta badirudi egiten dagoena da legitimazio bat ez da legearen kontra joateko. Eta esateko lege hau okerrenuntzioan dela kasuak, eta ez da errela, ez da egia, alde batetik gehiago dekogu, eta pluraltasun horretan egon dira batzuk bai, beste batzuk ez, egongo dira, pluraltasun horretan mugitu behar garela, eta gero pluraltasun eta aniztasun horretan murgilduta, jakin behar dugu, interpretazio horretan zenbatatako interpretazioak egiten dugu, eta zehazki, egin duten eta legeak ematen duena, eta babes gehiago emotea, eta legitimatzea hainbat prozedura emakumearen eta emakumeen prozedurarekiko. Eta hori beharrezkoa da esatea, ez txertatzea konkretuki artikulu konkretu batean zer esaten dagoen, baizik eta zenbatatako interpretazioa egiten ari diren. Nik uste dut hemen bi eztabaida daudela, eztabaida juridikoa dago, Garbineko zonbait aipatu duena, eta dago hor disputan dagoena da, edo prorreo printzipio aplikatzen dena, hau da, gutxieneko penak aplikatzen diren,
edo tipo berdina, delitu tipo berdinaren barruan, barne bilduta baldin badago ezarritako kondena, lege berrian ere, ea hori mantentzen den, eta auzitegi gorenak hori esan du, momentu beste kasu batzuetan, eta hori dago disputan. Baina, eztabaida juridiko alde batera utzita, uste dut atzen dagoena eztabaida politiko bat dela. Ez dela eztabaida juridiko bat, eta hor kanpaina politiko bat dagoela. Eta auzia ez dela inbeste Irene Montero botere judizialaren kontra, edo botere judiziala matxista den. Pues klaro matxista dela botere judiziala, gizarte honetako estamentu guztiak ez dela. Hor atzean dagoena da, gobernuaren eta bereziki berdintasun ministerioaren kontrako kanpaina bat, eta Irene Monteroren kontrako kanpaina bat. Eta hor, bi elementu daude, klabeak direnak alde batetik, oldarraldi matxista batean bizi garela, egia da feminismoak aurrera pausu asko eman zituela orain dela urte batzuk, baina momentu honetan atzera pausu batean aurkitzen gara gizartean, eta hau da horren isla. Eta bigarren elementua da, botere judiziala funtzionatzen duela Espainiar Estatuan gobernuaren eta ezkerraren kontrako beste kategori bat bezala, polizia izan daiteken bezala, ejertzitua izan daiteken bezala, eta komunikabideak izan daitezken bezala. Eta auzi honetan oso ondo ikusi da komunikabide guztiek jarri dute ardura guztia legearen erredakzioan eta berdintasun ministerioaren ardurapean. Eta zein beste interpretazioan, botere judizialan edo bestelako elementu batzuetan orduan. Eztabaida horiek ondo kokatzen ikuste dut garrantzitsua dela, ze denbora gehiago pasatzen badugu eztabaidatzen ea ze interpretazioa egiten den, baina ez badigu erreparatzen kanpaina mediatiko horri, nekez egingo dugu aurrera eta nekez ulertuko ditugu diskurtso publiko guztien elementu eta klabe guztiak. Giza eskubideetaz hitz egiten jarraitzeko Katarreko futbol txapel mundialaz ere hitz egin behar dugu, izan ere badakizu arrabotsa ez dela falta izan eta eztabaida ez da ere ikusiko dugu. Mikel, esaterako lehen aipatu duzulazuk Katarren mundiala. Zer esango zenuke? Bai, hau historia hau ez dela berria, ez? Badirudi 2022an Katarren mundial bat egitea berria dela, eta diktadura baten azpian mundial bat egitea berria dela, baina historian zehar horrelako adibide pila bat egon dira. Lehen aipatu dut 1978 urtean Argentinan jokatutako mundiala, Bidelaren diktaduraren azpian, eta beste hainbat kasu ere aipatu daitezke. FIFak eta futbolak orokorrean jokatu du askotan zapaltzaileen aurpegi zuriketa elementu bat bezala, eta momentu honetan hori bizitzenen ari gara Katarren. Gaur adibidez esan dute, 7 taldek, edo 7 taldetako kapitainek asmoa zeukaten brazalete bat eramateko LGTB komunitatearen alde, eta esan diete txartel hori aterako dietela hori egiten badute. Eta azkenean atzera bota dira, horietako 7. Orduan, hipokresiarik eta erraldoi batean aurkitzen gara, baina ez bakarrik FIFaren aldetik, eta uste dut guztia garela honen parte, ni nahiko futbolzalea naiz, eta horren parte ere ba naiz, eta nire ardurak ere hartu behar ditut, eta partidu bat ikusten duen orok ere ardura bat hartu behar du zirku guzti honetan, eta uste dut urrengo urtera begira jokatuko den partida erraldoi horren momentu oso klabe batean gaudela, eta segun eta mundialaren jarraipena nola egiten den, eta ze gertatzen den, hilabete honetan, futbolak alde batera egingo duela, edo beste alde batera egingo duela. Eta guztiok hartu behar ditugu ardurak hemen, ze bestela ezinezko izango da zer aldatzea. Igual ja kantzatan nago. Alde batetik futbola, futbola orokorrean, eta ez daut ez da zango futbola maskulino femenino eske berdin zaitzen, eta futbola izatez andozentikoa da, matxista, rasista, LGTB-fobikoa, eta ikos guztiak ipantzen dodanen. Eta aldez aurretik nola dagoen eraikituta futbola, eta nondik datorren, eta zein erudutan badakit historio batekola, eta futbola esale guztiei barkatbena eskatu beharko di, eta momentu batean ez dakit, haiek eskatuko diratenean barkamenean hainbat gauzen gatik. Orduan, hori alde batetik dago da, ardura. Ardura honetan individuala,
ni, eske, ja, klaro, ja, ikusi egin duenean, honi buruz hitz egin behar nuela, esan zen, como, ostras, ezin dut, ez dut zinetzi, ez da, zen, eta da, berio katarrei buruz hitz egitea, pues, denak dakigu zer gertatzen ari den. Ya está, punto. Danak dekogu zein baldintzetan daude zen emakumeak. Maila honetan, ez da, askotan hitz egin dugu, konkretuki, ez da, oso hurbilean gertatzen diren hainbat Arabia Saudi eta bestelako orain dela gutxi, bueno, egin zuten emakume bat, ez da, poliziaren, ez da, justo. Badakigu zein, nola egin dute, ez da, bueno, nik ez nekien, eta nik pasau egin dut honi buruz, eta ez dut ikusiko, ez da, justo, baina atzoenengoela. Nire gurasoen etzean, ez da, bakarrik, aita bakarrik, bueno, berak zekien zein zen, ez da, nire posizionamendu, eta ipini egin zuen bakarrik momentu baten, bakarrik ni pizteko, oza, esan, pizka bat ez da, txantza sartzeko, eta berak azeizidan, ez da, kontatzen nola zeuden baitare, pues hori, futbol zelaiak, nola iraki egin diren, zein baldintzetan, baina ezke denok dakigu, baita ere, ez da, zein arropa erabiltzen dugun baita ere, hipokraziari buruz hitz egiten dugunean, ez da. Orduan, da, bakoitzak, auripintza motzila, ez da, ardura individualean, kazadan, azken finean dinamika da, azkenean, eta badria bat ikin dauz, baina uste dut, ezinbestekoa dela zerbait egitea, edo gutxien baina ez ikustea, imagina hau gertatzen baldin bada, eta ez bagenu ikusiko. Gauzak asko aldatuko lirateke benetan. Eta hortatik, bai gauzak uste dut bai egin dugula, egia da Goliaten kontra gaudela, zen eta hemen gure sisteman sartzen direla eta elkar gurutzatzen dire hainbat aspektu, kapitalismoa, razismoa, bai badaket guztia. Eta gero, baita ere, ez da bakarrik futbola, ez daude, ia gure kontsumo eredu guztia, zapaitzaia da, gure kontsumo maila, zapaitzaia da. Baina zehazki futbola legitimatzen ditu. Hainbat egoera, non nik, ez dut sinesten, ez da, hainbat eremutan asko, ez da, pauso asko eman ditu, baina sartzen zara momentu baten futbolarekin, eta da, muga bat, hainbat pertsonei ez dutela ikusten, eta ez dutela onartuko. Eta, edo, gauzak, ez da, aldatzen dugu pausoka, ez da, eta azten gara onartzen, edo ezinezkoa da, baina futbola hain emozionalki kolpatzen duen, ez da, eremu bat da, non hainbat ikusten dute resistentzia guztia, eta ez dute ez aldatuko eta nahia aldatzeko. Eta hor dago arazoa. Ez soilik, ez da, adibidez, aipatzen genuenean, ez da, fraktaletea. Hor, nik beti ezaten dut, munduko edozein jokalairen artean bakarri dago pertsona bat gizon bat gehi dela. Venga, por favor. Benetan, venga, por favor, baina ikustea ez da, konkretuki, ez da, gizon honek ikustea bere burua, ez da justifikatzen hori da batez ere ez dodana ikusten. Eta FIFA horretara jolaztea, eta deno, klaro. Ezin puntutaraino, kontraesanak, badakigu nolakoa den mundua, baina ezin puntutaraino ere garen horren parte, eta ezin puntutaraino ere justifikatzera ere du gaitezkeen nolabait. Ni normalaren naiz diskurtso politikoa norbanakoaren gainean jartzeko aldeko hori. Uste dut horrela askotan zuritzen dela boteretxoek daukaten ardura. Baina uste du momentu honetan hor jarri behar dugu ardura, benetan, Eta niretzat, futbolzale izan da oso horrexe izango litzateke esatea ez FIFA da erruduna, eta bestea da erruduna, eta, nik parti bat ikusiko ditut, kontra nago, baina, kontraesanak asumitzen ditut, ez uste dut momentu honetan, pausu bat eman behar dela aurrera, eta benetan, boikot aktiboa egin mundialari atzo, telebistan dokumental bat agertu zen FIFaren eta mundialaren inguruan, eta elkarrizketatzen zuten argentinar bat. Eta argentinar hau zegoen garai horretan, 1978 urtean, Frantzian exiliatua Bidelak bere kontra jozuelako. Eta momentu batean gazetariak esan zion, klaro, ezuk orduan etzen nuen mundiala ikusi, Bidelaren aurpegi zuriketa bat zenez, zu kontra egongo zinen, eta esan zuen, ez nik finala ikusi nuen, ze gainera Argentinak irabazi zuen mundial hori. Orduan, imaginatu, Argentinako exiliatu batek ere ze kontrasenak zituen mundiala ikusterako orduan. Eta askotan horrelako mekanismoak ulergarriak dira, gizakia gara eta kontrasenez beteta gaude,
Baina badaude momentu batzuk historia azkartzen dena eta badaude momentu batzuk determinantea dena bakoitzaren egoera eta jarrera pertsonala. Eta uste dut benetan momentu horretan aurkitzen garela orain. Bai, hori, eske futbola oso emozionala da. Nik ikusten dut etzen, ez da, eta claro, nik nire, ez da bakarri, txikitatik ez da, seguro nik zerbait ez hitzaidala gustatzen, eta hortatik ez daukat binkulo, baina bai nire etzen oso futbola esaleak dira. Eta ikusi egin dut da modu bat konektatzeko, argentinarraz, nola? Ez da, ulertzen da, argentinarra eta gainera, Argentinan, ez da, daukanen poderio horrek, ez da, futbola, ulergarria, baina eta oso emozionala zen eta sentitzen zara aparte, eta ikusi egin da, urteak basata, baina hala eta guztiz ere, uste dut dago dela momentu baten ezinezkoa eta ez da legibidezkoa, adibidez, razazilete batekatik ipintzea eta horrelako gauzak, eta gainera jolastera horretara. Eta denok, azkenean ez, ez di, baina hori da, baina badakizunala dagoen egoera. Baina zer egiten dugu horren kontra. Konformismo guztia, eta badakigu ezin ditugula gauzak aldatu. Uste dut ezin beste, eta ezke gainera, ezke dira printzipio guztiak zakusten duten, eta aregea diruagatik. Da diruagatik, eta horrek da isla bat, benetan zer gertatzen da gure munduan. Eta horren kontra ezin dugu egin gu pertsona bezala. Ikaragarria da, ez da? Nola, konformismo hori nola eramaten gaituen da, eta baita ere gero parte hori emozionala, ez da? Nik bai ulertzen dodala, emozionalki lotzen dizula, bai ez da bakarri futbola da, hori parteza dela zerbaitengatik, ez da? Da futbol konkretu bat, edo ez da zure herrialdea, edo nahi dotzuna, baina bai, ulertzen dut emozioa, ulertzen dut, da baita ere gero dagoela, azkenean kirola dagoela atzean. Baina ez da legibidezko hau gertatzea eta ez egitea. Uste dut inkonformismo hori modu baten edo bestean erakusti egin beharko genukela. Maionetara ekarri ditugun gai guztiak pipilean dabiltza ere zare sozialetan, Twitterren batez ere agian esan daiteke ez, eta egunotan ere galdera, ez, zer gertatuko da Twitterrekin, Twitterren amaiera ote da, baina horren sakonean dagoen beste gai bat ere agian garrantzitsuagoa, edo, hori izan da zer gertatu den, ez da, hainbat eta hainbat langilek, ehundaka, era masiboan, era berean, planto egin dutela, Elon Musken aurrean, eta alde egin dutela. Hain zuzen ere Elon Muskek ezarri nahi zituen lan baldintzei aurre egiten, ez da, nahiko esanguratsua, Mikel? Bai, eta guztut hemen ere enfokea aldatu behar dugula, ez? Askotan Twitterren irakurri dut, arazoa dela Elon Muskek egin duen kudeak eta Twitterretaz egin duen kudeak eta momentu honetan, eta jendeak falta motatzen duela lehenko Twitter eta egia da. Osea, Twitterren kudeak eta enpresa baten kudeak eta da, eta langileak zapaltzen ari da, langile asko kalde egin dute. Eta lan baldintzak okertu ditu. Baina ez nuke esango arazo nagusia hori denik. Arazo nagusia da gure komunikazio virtual guztia pertsona baten esku dagoela eta oligopolioen esku dagoela. Ez daukagula beste forma bat komunikatzeko enpresa hauen azpian gertatzen diren interakzio ez gain. Eta uste dut hor jarri behar dela fokoa. Egia da, Elon Muskek Trumpen kontu aktibatu duela, egia da Elon Muskek langileak zapaldu dituela, baina momentu honetan ere, agian hasi behar gara imaginatzen edo pentsatzen bestelako komunikatzeko era batzuk, interneten geratuko direnak ere, edo bestelako interakzio esparru batzuk. Egia da Twitterrek askotan jokatu duela progresiaren alde, nolabait, protesten alde, edo pertsona ezberdinak komunikatzearen alde, eta egia da horrek ondorio positiboak dituela, baina askotan tentazio daukagu Twitter eta horrelako plataformak neutraltzat hartzeko, ez? Eta nolabait, esparru zuri bezala hartzeko, eta hori gezurra da. Horren atzean badaude interes enpresarial batzuk, horren atzean badaude interes pertsonal batzuk, eta hor jarri behar da fokoa momentu honetan. Bai, ez da, askotan hitz egin dugulako, zen nolako trikimaioak egiten dituzten algoritmoek, diskurtso jakin batzuei bosgara gaino emateko, beste batzuk izilarazteko, ez da, gauzak ez dira ausaz gertatzen, eta ere gutxiago, enpresa jakin batzuen sare sozialei buruzari baldin bagara. Bai, eta zehazki Twitter, ez da, Twitter izan da, polarizazio eragin esan duen segurenik sare sozialerik garrantzitsuena. Batez ere eta ikusteko eta panorama politikoa aztertzeko ezinbestekoa da Twitterri buruz hitz egitea eta nola eragin izan duen. Ez da, eta nik bentzen da, justo esan duzuna, Twitter ez dute irabiltzen. Baina ia da,
sistema politiko honetan eragin oso zuzena eta konkretua izan duela. Eta hortatik, zer gertatzen da, ezta? Baina, justo lotuta, ezta, gaiarekin eta gai honetarekin, zein garrantzitsua den hori inkonformismoa, ezta? Eta erresistentzia eragitea gauzak aldatzeko, eta baita ere lotzen dugu, ezta? Beste Ebe Bonifaziari buruz hitz egin dugunean zer den erresistentzia, eta uste dut ezinbestekoa da kapitalismoaren eta horrelako zapaltzaileen kontrako sareak eraikitzea, erresistenteak izatea eta inkonformismoa egitea. Eta ez dela sistema kapitalista zapaldu egingo gaitu, baina guztiz eta orok, eta eramango egingo gaitu nahi duen bidera, eta Twitter da adibide oso konkretu bat zer egin nahi du, ez nola bideratu egin dauen, nola polarizatu egin dituen, eta gero nik ez dudan ulertzen nola funtzionatzen duten, eta begira askotan saiatu naizela ulertzen nola funtzionatzen duten algoritmoak, baina badirudi asko eta oso eragin zuzena dekotela gure imaginarioetan eta gure gero erabakitzeko orduan, bai, uste dut horrentaren kontra, bai, offlinean, bizitzen jarraitu behar da gara eta erresistentziak eta agentziak izatea. Ikusiko da, Twitterren amaiera ote den edo zer gertatzen ote den. Eskerrik asko Esti Linares eta Mikel Alvarez Bestuin gurean izategatik eta egunero bezala ordubietatik aurrera eguneko albiste nagusiak orain arte. Amaikak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera, Amaika telebista edozein etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu Amaika aplikazioa. Aukeratu Amaika. Instalatu eta gozatu edukiez nahieran. Ukotela biharrian nahiago dugu beitardi. Bai erreka pollita teierin, ta golfa biharrian nahiago dugu hemen. Zero atikote